Borrokantera erun induten helburua kondion lortu barik dauzela. Orduan, helburu horrek lortze bidean borrokan jarraitzuko duela, lana eitxeko badukogula. Orduan, danoi animetia gaur hona etorri zarien injarre berdinak jarraitzea bizartik aurrera borrokan. Euskal Herri libre eta Euskal Herri librearen alde borrokan lanian jarraitzeko. Gogoratzea bai, Oianek esan den moduan, ni gaur hemen banauela, beste bat gutxi daukogula herrixan, baina gogoratzea 6 dauzela ondion gatibu, espetxe ezberdinetan, gogoratzea bai, 300 kidetik gora kosatzen da dira gaur egun kolektiboa, eta eurak danak etxianek egon arte ez garela geratuko, beraz, euren gaitxi badabe egingo bela, beste barik, gore Euskal Herria askatuta, eta Euskal Herria sozialista.